Arratzalde hon danoi, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko euskera eta burujabetza elkarren elikatu izenburupean antolatu den mahai ingurua da. Txillardegi Udal Liburutegiaren ekimenaren babesarekin. Eta helburua da, pixka bat, euskera eta burujabetza harremanetan jartzea eta elkar nola elika dezakete hausnartzean. Txillardegiren esaldi ezagun hartu dugu abiapuntu, estatu batekin agian euskara ez da salbatuko, gabe ziur ezetz. Eta hortik abiatuta, gaurkoa izango da lehenengo mahai ingurua, bigarrena datorren asteartean izango da. Eta gaur, eragile zubiran izan, arituko dira euskaran inguruan solasean. Gehiago luzatu gabe, itzela nagoio Tito Rodriguezei, Txillardegi Udal Liburutegiaren ekimeneko lehendakariari. Eskerrik asko zuri, eskerrik asko Euskal Herrian euskerazi. Bertan biltzen baita Txillardegiren ekarpena neurri alde batean. Guk Txillardegi Liburutegia herri ekimenean ari gira Txillardegien irudia nolabait gizarteratu nahian eta hortarako proposatu genuen Donostiako liburutegi nagusiak izenik ez dakana Txillardegi izena aldarek izatea ez. Izan ere parez-pare dago Koldo Mitxelenaren zentroa. Eta, dakizuen edo ez, baina bihar 8-24an egingo da gizakate bat Horreletatik Donostiara lotzen Mitxelena eta Txillardegiren jaiotetxe. Guk elkarte bezala antolatu dugu Plaza Berrian Txillardegiren horazarrea. Eta hemen burujabetza dela eta nik zera esango nuke. Biek ibili zirela halako proiektu baten atzian eta horrela eramaten euskara batuarena, baina ez bakarrik hori. Burujabetza hori ulertzen dugu agian zentzu politiko batean bakarrik, baina Txillardegi joan behar izan zenean, soldauzka egitea dakizionez Mitxelenari esan zion behar zikula testu batzuk instrutzeko eta euskara erakartzeko. Eta Mitxelenak esan zion ez, bezala euskaraz sortzea. Eta berak sortu zuen bere lehenengo liburua, horri esker Txillardegi ezagutzen dugu idazle bezala. Liburutegia eskatzeko, pensatzen genuen, idazle bezala eta intelektual bezala aldarrikatu da genuen. Alegia, Mitxelena oso ezaguna dela eta oso onartua dela eta oso zabaldua dela bere ekarpena eta Txillardegina ez ordea, alderatziz, ematen du, diskutatu nahi esaten dute. Baina, burujabetza honekin batera zerbait gehiago nik uste dut gehiago dikarko dutela kasunetan. Eta da, Txillardegik Mitxelenaren akuyuz idatzi zuen lehenengo liburua izan zen nolabait existenzialismoen sarrera gure literaturan eta gure euskal pentsamenduan. Existenzialismo da antidogmatismoa. Existenzialismoa da bizitzaren arabera tokian tokiko ulermena zabaldu nahi izatea eta horrekin batera nolabait askatasunaren aldarria ere. Alegia, gure bizitzan aske bihurtzen gara proiektu baten atzean ibiltzen garenean, alegia proiektu berri bat ikusteko gain izaten garenean eta hori ere bidean jartzeko gaitasuna, indarra eta behar bezalakoak lortzen ditugunean. Hori aldarrikatu zu, Txillardegi existenzialismo norbanakoarentzat burujabetzak, baina baita ere herrientzako burujabetzak. Bide beretik zijoazten, noski, garai hartan Jean-Paul Sartre, Simondua eta beste askotazko ibili zirela, adibidez, kolonialismoari begira eta zapaltzaileen ikuspuntutik mundua ikusi nahian. Guk ez genuen Sartre bezalako personajea behar gure artean Txillardegi genunako. Sartre ezaren inoiz ere zapalduen horietako bat izan, baina Txillardegi berriz zapalduaren ikuspuntutik, euskararen zapaldukuntzatik ikuspuntutika, benetan hori intelektualki eta eragile bezala aurrera jotzeko proiektu askatzaile izan zen. Proiektu askatzaile
idazlea, intelektuala, eta horrek elkartzen gaitu. Eta honekin bat egiten dugu beraz honetan ere. Aski. Eskerrik asko. Beno, bazteko, ez dakit mikrorik gabere ondo entzuten zaigula iruditzen zait, ezta? Hogei mikroarekin, bai, ikain. Hobeto? Bai. Bueno, atzeko partean nahian. Vale. Bueno, lehenik eta behin oso ondo pixka kokatu duten bezala Itza eta Fitok nondik norakoa ez da, gaur izango da, egia esan. Eskerrak eman Euskal Herrian euskaraz ere hau antolatzeatekan, da esandakoak gaur, eta datorren asteartean ere izango da. Datorren asteko hitzaldia, eta bueno, lehenik eta behin pixkat pentsatu dugu edo, pixkat hitz egiteko aukera eman irizlari hauek ditugunez hemen, bintzat berei hitz egiteko aukera eman, orduan inguru egitea daukagu helburua, eta gero irikiko dugu, zuen ekarpenak, zalantzak edo anadalakuak botatzeko. Bai, orduan, hori dutzen mazaizua, lehenengo aurkeztuko zaituzten, zuen hirurak, bakoitzan notik antzatuzten, eta zuek ere labur azaldu bakoitzan notik zatuzten da horren arabera, ezta? Unaia Paolaza, unetik, dator bera, beste aldeatetik Oliver Pagaegi, herri existentziatik, eta nire Hernando Udalbiltzatik, beraz, bueno, gertutasuna batikan, Unai pixka bat. Zertan, bueno, guk esaten dugu anomalia politikoa dela, eta sortu nuen gala irula urte, batez ere, punkiak egiten zuten bezala ez dut jozer, asertzen gituen ezerrez, eta gu sortu genduen, behar genduen instrumentu hori, ezta? Eta egiten duguna da, oso esinplea da, batez ere, entzuten ez da diskurso bat plazaratzeko, erabiltzen ditugu ekintza diferenteak. Eta zen diskurso hori, burujabetzak praktikara eramateko diskurso hori, eta gainak burujabetza horiek justifikazio Euskal Republikarekin egiten duen eragile bat gara, gauza simple du. Oie? Kaixo den hori, ni herri existentzia taldearen partez nator. Herri existentzia sortu zen duela 3 urte, pandemia baino lehen, atarratzen. Eta eragile bezala definitu daiteke, baina oraindik ez da erakundetu bezala. Sentsibilitate eta ikuspegi orokor bat elkarbanatzen dugun talde bat gara, gehien bat kezka batzuetan oinarrituak ere. Eta baina oraindik ez dugu erakundetze prozesu hori egin, ez dugu definitu gure ildo ideologikoa. Eta honen bestez, ni ez naiz ausartzen ere taldearen izenean hitz egitea. Nire izenean hitz egingo dut, eta saiatuko naiz nire hitzetatik taldean elkarbanatzen ditugun hausnarketak eta ikuspegiak transmititzen. Eta, hori. Bikain. Bai? Bale. Ni udalbiltzatik nator. Udalbiltza Euskal Herriko udalerrien partzuergoa, gaur egun 80 bat udalerrik osatzen dute, eta egiten eguna azken finean da udaletan, batik bat udalgintzan lan egiten dugu, eta egiten dugu udalei burujabetza tresnak eman, beraiek alor ezberdinetan burujabe izan daitezen, ez dela energian, dela teknologian, dela kulturan, eta hoxe. Bikain, aurkezpenak eginak. Beno, pixkat hasteko Itzak esan du esaldia ez da, eta hori kokatzeko Txillardeik esan zuen oso zauna, estatu batekin, agian euskara ez da salbatuko, gabe, ziurrez ez da. Orduan hori abiapuntu hartuta, lehenengo galdera, ez izue dugu zin aurten berdinean egingo, bestela espertuko zaite, orduan lehenengo galdera zureta zer esaten dizu zuri esaldi horrek? Esaldi honek batik bat, bi gauza adierazten ditu niretzat, lehenik eta behin estatuaren garrantziaz mintzo da. Denok jakingo dugun bezala, gaur egun mundua politikoki estatuetan banatzen da, estatuen bitartez osatzen da, eta estatuak dira botere politikoaren adierazpen goren eta homologatua. Honen bestez ez dago gutxunerik mundu honetan, edo estatu propio bat duzu, edo estatu arrotz baten menpez daude. Orduan, gu estaturik gabeko nazioak estatu arrotzen marko juridiko eta instituzionalen baitan
bizitera utera kondenatuak gaude, ez? Eta ezin ditugu gure interes nazionalak eta gure beharrizanak asetu marko horretan. Zera marko horiek ez dira soilik arrotzak, eta itxaikorrak ere, ez? Orduan, ikuspegi horretatik ezinbestekoa zen dugu estatu propio bat, burujabetza politikoaren simbolo hori gorena da, eta horren ezean, herri bezala bizirauteko ez dugu posibilitaterik izango, denbora kontua da, ez? Herri bezala asimilatuak edo ordezkatuak izatea. Eta bestetik, esaldi horrek ere adierazten du estatua ez dela baldintza bakarra euskararen eta Euskal Herriaren biziraupenerako. Badirela beste osagai batzuk, badirela beste faktore batzuk, eta faktore horietan ere arreta jarri behar da. Lidez, zu esaldi horrekin ados zaude? Bai, nire erantzun asko zen motza bai. Bai, azkenean Euskararen biziraupenerako bai ezinbeste badela estatu independente bat izatea, ikuste, hala eta gure kasuan gainera Euskal Herrian nazio gisa identifikatzen duen faktore garrantzitsuena da hizkuntza, ez? Beste nazio batzuk edo estatu batzuek agian beste faktore batzuk dituzte, religiosoak, ekonomikoak ez dakit, gure kasuan esango nuke, faktore garrantzitsuenetakoa dela euskara, beraz, Eta honai, berdintxu zuri ere galdera ados zauden horrekin, eta gero, Euskal Herria independiente izateko euskalduna ote duen? Antegia esatzen zera, Pila batera, ba? Mix-max, oso baina noski, era ados txilarrekin, nik uste evidentea dela, ez? Eta gaina gehiago oso nuke, nik uste dute Euskal Herrikolikak eskatzen ez duen euskalgintza bat, azken finean erdalgintza bihurtzen dela. Bakit, oso esaldi potentea dela, baina Espainia eta Frantzia horren euskaren normalizazioan uste dute ezinezkoa dela, eta hori denok onartzen duen zerbait, onartuko duten zerbait dela. Euskara anomalia bat da, eta euskara normalizatzean egiten ditu urras guziak eta gero, estatuak topatu ditu beti. Ez du ezin du, Espainia eta Frantzia ez du plaza nagusirik izango, ez da? Eta gero, horren bera bat aros. Eta bestia, ia euskara independizmoaren dagoen zentralizmoako luketik, nahiko nuke zentralizatea, baina ez du zergatik izan behar. Bai, hor estrategian sartzen gara, esan nahi dute, baude formulazio batzuk, edo euskalduna ez da izango, edo izan daiteke, nik ez dut nahi, baina orduan estrategia zitzen bako dugu, ez? Askotan formulazio egiten ditugu modu maximalista batean, eta modu maximalista horretan formulatzen baten baditugu formulazio egiten baldin baditugu, azkenean txilarrek esaten zuen kontra goaz. Guk estaten dugu, hau dena euskalduntzeko. Ez dugu sujeto euskaldunekin bakarrik egingo, euskaldundu arte estaturik lortuko, guzti hori guk estatua besteak beste, nahi dugu euskaldun bat sortu izateko. Estatuak eman dituen erramintak behar ditugu, behartu jendea, zeia borondateren kontu erekin topeak eman duela, behartu jende euskaraz bizitza. Eta hori, txilarrek esan zuen, da nik uste dut txilarrek formulazio hori edukela bere saldia bintzat bat ez datorra formulazio horrekin. Lider? Euskalduna behar, edo ez, edo estrategia kontua da, edo resna bezala da? Esan dudan bezala, nire kasuan, nik bai uste dut independentzia lortuko bagenu, bai izan beharko litzatekela gure estatu berri horren zentraltasunean egon beharko lukeen zerbait. Baina egia da nire ados nagoela, agian formulazioa alderantzi izkatu daitekela eta lehenbizi independentzia bat aldarrikatu, lortu eta gero hori lantzen joan. Eta nik uste gainera gaur egun dagoen egoerarekin lantzen joan beharko den zerbait dela luzaroan euskararen gaina. Ez dut galdera saltatuko zuri ere tokatu zizuetan. Nik pixka bat lidek esaten duenaren hildoan. Euskara da gure nortasunaren ardatz nagusia. Euskaldunon eta Euskal Herritarron nortasunaren ardatz nagusia. Hain da horrela, non kostatzen zaigun sarritan, hizkuntza eta nazioa ezberdintzea. Komunitate nazionala eta komunitate linguistikoa ezberdintzea. Euskal Herria, Euskararen herria, Euskalduna, Euskotarra, Euskera duena,
termino horien arteko ezberdintasunak horren dira zailak burutzen, adierazten duela horrek euskerak naturalki gure nortasunean baduela zentraltasun bat, eta ez da hori gutxiesteko faktore eta subjektu burujabetza aurrera eramango duen subjektu askatzaile bat irudikatzerako orduan nik ezin dut irudikatu euskerak zentralitatea, euskerari zentralitatea eman gabe. Beste kontua da, egia da, egun badakigu nola gabiltzan, egun badakigu hizkuntzak, euskerak, etengabe duen zapalkuntza, egiten zaizkion erasoak, eta duela egun batzuk ere jakin dugu, Gipuzkoako Foru Aldundiaren Uliazpi Fundazioan lan egiteko euskera derrigorrez eskatzea debekatu egin dutela epaitegiek ere. Orduan, ikusten dugu beste estatuetan hizkuntzekiko badala aurrera pausurik, gero eta gauza gehiago eskatzen dituztela, oinarriz ulertzen da bezala herrialde batean lan egiten duzunean hizkuntza hori bermatzea eta eskatzea, eta hemen kontrakoa ez da, epaitegiek atzera bota dute. Orduan, eragile soberanista gisa, zein irakurketa egiten duzue horrelako epaietatik? Azteko esan behar dut, ez duela epaia irakurri, orduan, agian hanka sartzen dute. Baina, Uliazpi Fundazioa ikusten dudanez, Gipuzkoako Aldundiaren menpe dago. Eta Gipuzkoako Aldundia aldiz, Espainiar Estatuaren egitura organikoaren parte da. Eta Espainiar marko juridikoaren oinarria konstituzioa da, konstituzioak esaten du 14. artikuluan apuntatu dut. Espainiol guztiak berdina garela legearen aurrean, eta gu ere espainola gara konstituzioaren arabera. Eta 23. artikuluan berriz esaten du Espainiol guztiek baldintza berdinetan eskubidea dutela funtzio eta postu publikoetara aurkezteko. Funtzio publikoarekin harremandutako lan postuetara. Orbanik pentsatzen dut epaia zentzu horretan ematela, ez logika horretan. Logika hori da Espainia estatu nazio bezala bere fundaziotikan duen esentzia logika. Eta logika hori horrek bilatzen du estatuaren baitako lurraldeetan diren herri alde historikoak eta komunitateak ezabatzea eta homogeneizatzea espainolitatearen arketipoaren baita. Eta horrela hasi ziren, logika horrekin foruak eta aduanak ezabatzen, gero joan ziren hezkuntza derrigorrezko hezkuntza nazionala ezartzen Espainia osoan, eta hizkuntza ofiziala, espainola ere inposatzen, eta horrek ez dueterik izan. Eta Espainiar konstituzioak espiritu hori jasotzen du baitan, eta horregatik hiritar guztiak, ordinak dira legearen aurrean, baina hiritarrak Espainiak gisa. Orduan, logika perverso hori erantzuten dio epaien nire ustez. Ze logika perverso, iruditzen zaizu olako epai bat? Ez nagoetan. Ez nagoetan bi da Estatu Espainiak beti egin duena, eta egiten egiten hor eskandalizatzea, antura hoetan izatea gara egiten zaitez. Hori da Espainiaren esentzia, esan duen bezala. Espainiak ingo dena izango da, euskara esparruak irabazten dioen neurrian, berria bezala, egunkarik etxeko ditu, juezak aterako dira eta poliziak aterako dira. Eta emazken marratu nahi nuke ez dagoela estatu gure euskaren kontuan edo autodeterminazioaren inguruan, edo gai sozialetan ere bai, ez dagoela estatu sakoneko estatu bat, azareko estatu bat, askotan. Ez dala izan, ez dakit juez fatxa baten apeta bat, ez izan da, fatxa begin mozun egin duena, besteak beste, Espainiako historiako bonu progresistanak utzi diolako egiten. Orduan, uste hori azpimarratu barako zerbait dara. Kulpa edo bakarrik karga guztia usten baten badegu juez baten apetaren menpe, azken finean ari gara Estatu Espainiarra zuritzen. Eta Estatu Espainiarra zuritzea gai hauetan, estrategikoki, nire obsesio estrategia da, bai euskaren puntuan da, bai euskarren puntuan, estrategikoki eskuak endotuta, uste dizkigu. Orduan, hoxez. Lider? Bani pixat, antzeko hilotik nagoela material rintzen eri esan honek, hau da, beste adibide bat,
erakusten duena nola Espainiar eta Frantziar estatuek beraien interesen alde egiten duten eta azkenean gu erdibidean gauden herri gisa ez gaituzten kontuan hartzen. Eta hori, euskararen derrigortzearen kontu horrekin gizartean jendearen hitz egiten maizu beti da, beti, segun eta nordan beti eukiko du derrigortze horrekin kutsu negatibo hori jartzen diona, euskara, lanpostuetarako euskara derrigortzea ez dela bidezkoa edo, eta, hau da, beste ari Biktimak, alegia. Hor ikusten dugu, bai Frantziar estatuan, baita estatu frantzesan, baita estatu espainiarrean, hainbat erabaki norabide berean joan dira, ikusten dugu Ipar Euskal Herrian, debekatu zituztela ere azterketak euskaraz egitea. Orduan, pixka dena zoazten ari hortati da, estrategia baten baita dikoa, bi estatuen arteko estrategia bat irantzua. Bai, nik uste eta analizian dena bat egiten dugu da, ez hori, analizian bat egiten badin badago, zein da horren urrak, eta nik pixkate hor jarriko nukak dira. Gintitzakegu gizakateak, gintitzakegu manifak, konzentrazioak, eta esango dugu ez da hor askubiderikan, zer partxa dira, zer gaiztoa dira, eta guzti hori, baina eta gero zer, ez da. Nik uste dut logika horretik atera barko binatekela, ez askotan pentsatzen dugu, daukagun ikuspegia, nik uste dut oso ikuspegitak gero eta instituzionalizatu dagoa daukagula, eta horrek imaginazio politikoa era kamusten dugu, eta euskargintzen ere bai. Orduan, imaginatzen ditugun alderikoa, instituzionalizua alderikoa da. Orduan, horrek paradoxa gertatzen da, esaten dugu gure burujatza laportu dizkiguten horieri, mesedez, gure burujatzak itzuli dizazkigutela. Hori da logika, eta hori zapasatuko. Orduan, eta hori hasieran ez dut esan, egunek pantalla aldaketa ditzen dugu zerbait egin dugu, eta pantalla aldaketa horrek esan nahi du, ez dugu ezer espero. Ez dizugu ezer esekituko, ez zuen handikan ez dugu ezer espero, ez da. Eta behin, hankak ordu behortan jarrita, eta gu ja, hankak ordu behortan jarri dugu, eta horregatik guk egiten dugu teorizazio eta ekintzak eta gure txikitasun hortan, baina egiten ditugunak logika hortatik egiten ditugu, gazten edo beste gauza batzuk planteatzen. Hau da, eta horrek jak zer ikusi handia dauka alde bakartasunarekin, eta ez dekera horre asio pixka bat proposoan moduko botako du, baina hizkuntza kontutan ere alde bakarrez kokatzen hasteko ordua iritsi dela uste dut. Beste, euskalgintza ere bastante eskatzekoa da, gaur egun markoa horretzia zer lortu daiteke, eta beste hori egin bat da, imaginazio politikoa bakekin eta alde bakartasunetik politikan aratago juten hasi beharko gara, ez? Zer beste adibidez ikastolak, akorde baten menpe edo etxaiak edo Estatu Espainiarrak baimena mataren zai egongo bagina, gaur egun ez genuke ikastola egiten, besteak beste. Logika aldaketa hori guztut importante da. Orain esan dezuna klabe bat, sartu geanean baten batek esan du, ez da, abertzi urten bide ematen diguzuen, abertze eta barita magiko hori ez da, balego bezala, ez da. Pixkatu nahi hasi da zer egin, hor sartu ditu kontzeptu batzuk, ez da, alde bakartasuna, aurrera ez eskatzea, baina era berean eskatu egin behar da. Bide? Ez que ez bai. Zeman eta bestien. Venga, bakatu zaizu. Nik ere uste dut eta esamuketateki guzti berdin pentsatzen dugula, burujabetza prozesua ere alde bakarreko da, unilateral izan behar du. Ez digute ezer oparituko eraien instituzioetan, eta ez du balio horrela egitea. Kontua da, egoera oso larria dela, eta burujabetza prozesu horretan lehen pausua izan behar duela ohartzea ze egoeratan gauden herri bezala. Ez da soilik herri okupatu bat garela, gure instituzioak baituak izan zirela, eta gainera behartuak gaudela bizitzen, gure bizitza erabat osotasunean erregulatzen duten marko instituzional arrotz batean. Hori ez ezik gainera normalizatu dugu egoera hori. Hau da, onartu dugu, gure egin ditugu etxaiaren instituzioak. Gaude, erabat programatuak. Eta dugun Estocolmo sindromea hain da hundian, non ja lehen atzo baitzaileak zirenak, orain adiskideak bilakatu direla. Lehenengo pausua da, gure herriaren, gure nazioaren egoeraren jabe egitea. Hau da, burujabetza barrenean gure
nola esan, arima edo gure gogoaren marrenean burutzen hastea. Eta hortik aurrera, antolatu eta subjektu askatzaile bat eratu. Horri, agian aurrera gara horreko zerbait da, baina ez galdera honetan, baina txiskatortik. Hitz egiteko ere, lide bi baino gehiotan hitz bat sortu izan da, ez gurean da komunitatearen zentzua. Baina orain mundua azken hamarkadetan eta azken urteetan are gehiago eta gainera izugarrizko abiaduran aldatzen ari da. Globalizazio brutala da, marginalizazio brutala. Osea, leheno ez dakit nora juteko ez dakit zenbat egun pasagartzen orain segituan zaude. Dei batekin, Singapurreko batekin zaudun. Komunitate hori ulertzen genuen bezala, komunitate hori desagertu da. Orduan, orain ulertzeko nola zer? Komunitatea, bai, esan duzun bezala. Komunitatea azkenean lehen zan, zure auzoa, zure jai batzordea, herriko eragilea, ez dakit ikastola, gertuko lokala zen komunitatea, gaur egun komunitatea ja, mundu globalizatuan guztiz aldatu den kontzeptu bat da, eta izan ere borroka batzuk, mundu mailako borroka batzuk suspertu ditu globalizazioak ez, azkenean komunitatea globalki hartzen den zerbait bezala hartuta, beste kolektibo batzuk, LGTBI bururatzen zaitu orain momentu honetan, indartu ditu ez, globalizazioak. Zerretatzen da, azkenean gure kasuan, Euskaldunaren komunitatea da, kasu honetan identifikatzen dut euskerarekin, hizkuntzarekin, eta hori lokala da, hori lokalizatuta dago eta dago puntu konkretu batean. Orduan horrek globalizazioaren aurrean, esan nuke, globalizazioa badela mehatxu bat, euskeraren ahalduntzearentzako eta euskal gizartearen ahalduntzearentzako. Orduan, bilatu bat ditugun estrategiak gehiago dira globaltasun horretan euskaldun gizarteak zer ematen dion norbanako bakoitzari eta hortik dira nire aldarrikapenetan. Baina zaila da, zait bururatzen ditu. Komunitatea honai. Komunitatea, nik gabea hor, ari batetik antzekoa, baina bestari batetik gatuko jot, azken pinean gure komunitatea, gure komunitate txikia, ez dakit zer, zanpatu bat, eta bestea, ez dakit zer. Ara postmoderna daude, gustatu ez gustatu. Orain arte mundua ulertzeko eta beraz estrategia pentsatzeko erabilitu kategoria asko bertan erortzen ari dira. Langile klase fabriketako zuri hori erortzen ari da, nazioa bera erortzen ari da, kontzeptu moduan. Beraz, erortzeak esan nahi du sinesgarritasuna hartzen duela, jendeak ez zion horretzeko garrantzirik ematen, hori ez da hona txarra berez. Hori erabiltzen jakintezkero nik uste dute inkluso neska gizonezko emakumezko kategoria erortzen ari da, queer teoria, ez alde kontra amiga, esaten dut, hori hor gaudela. Klasifikatzeko mundua ulertzeko erabiltzen klasifikazio batzuk erortzen ari dira. Nik uste horren kontzientzia hartu eta beritzen hasi beharko ginatekela edo estrategiak pentsatzen hasi beharko ginatekela gelditu beharrean kategoria horiei eusteko gogoekin, zerkenean gu bezalako gauza txiki batek gainetik pasatuko zaizkigu, eta beraz nik uste dute komunitate kontu hontan importante da komunitatea egiten jakitea, nire akaslean ez. Gaztentzako euskara mierda da. Euskara zahar batzuk, zaharren kontu bat, gainera aberatsak dira, gainera itxusiak ere bai, ez? Hemen euskarriak bizi dira jende pila euskara posta jola zaiena. Estorbo bat dana egintzako. Zer egiten dugu? Nola ekarriko ditugu euskararen mundura? Pasatu dian kategoria batzu lehen lerroan jarriaz? Edo beste zerbait egin barko dugu. Ez dakit, hor galdera potola dira, baina du barko dugu galdera ide, bai? Horain dara, urte duzioten ez dela, hor ere bai, euskerak aurrera egin du batez ere gai sozialekin edo eguneroko gaiekin elkartu danean. Gai soziala dituko dugu edo eguneroko preokupazioekin elkartu danean euskera, orduan egin du aurrera euskera. Ikustut hori, Lidek esan duen bezala ere egia da globalizazioak kaso eragile batzuetan eta aurrera pauso egiteko laguntza izan du edo globalizazio horrek egin duena da batuketa bat nazioarte baten, baina gero egia da, esaten da gure, euskal komunitatea, txikiak dira, komunitatea ulertzen zen bezala,
Galdera bota duna nola ekarri euskararen mundura jende biz, ikusten dugu errealitatea zein da, eta egia da, ikusten ditugunean datu asko eta, bueno, ez dira oso pozgarriak, ikusten dugun egoera ere gazte jendean, eta ez gazte jendean soilik euskararekiko, orduan horri, komunitate horri nola buelta eman globalizazio erraldoi honekin, ze globalizazioak ekarri dugu beste kultura asko, oso aberasgarria dena, baina gure aztu gabe. Jo, indiazu galdera bat, nakit nondik edo. Bueno, azteko globalizazioa, pixka bat ulertze hori ez. Globalizazioa nik ulertzen dut, leheno aipatu dugun, Espainia eta Frantzia estatu nazioen joera homogenizatzaile hori, globalizazioa gauza bera da, baina imperio maila. Mendebaldeko imperioak, bere kontrolpeko esparruetan, kultura bat, kultura zehaz bat, balio zehaz batzuk, pentsamendu eta borroka eta kausa zehaz batzuk inposatzen ditu. Eta gauza horiek unibertsalak bezala inposatzen ditu unibertsalak ez zirenean. Zutenean, oinarri ideologiko argi liberala. Orduan, eta horrek, prozesu homogeneizatzaile horrek zer egiten dut, egiten dut topo errealitatearekin. Eta realitate horretan badira komunitatea, berezko komunitatea. Hau da, naturalki, historikoki, sortu direnak eta oinarritzen direnak instituzio tradizional batzuetan. Komunitate horiek, birrinduak, izaten, pixkanaka, ahulduak, eta tabula rasa bat egiten da, eta horren ondorez, mendebalde honetan sortzen diren gizatal eta komunitate berri hauek jada ez daude funtsatuak komunitate tradizional bien sakonetan. Baizik eta funtsatzen dira interesetan, ideia mankomunetan, desioetan, asmoetan, baina elementu horiek ez dira sendoak, haulak dira, aldakorrak dira, gaur interesatzen zaidan abiar ez interesatzen. Eta elementu horien baitan eratzen diren komunitate berri hauek ez dute kapazitaterik denboran irauteko. Ez dute, eta ikusten ditugu, adibidez Udaberri arabiarretan, eta dantzerako lerketatan ez gertatzen den modura, sortzen dira komunitate batzuk, puntu batzuk, elkargune batzuk, baina indarra hondiarekin sarrita, baina ez dute iraunkortasun bat denboran. Orduan guri zer interesatzen zaigu. Nik hasteko uste dut burujabetza prozesu bat emango bada, ez da izango bioguneko kontua. Izango da, pixkanaka, gradualki, gu herri bezala, komunitate bezala, jungo gara, indarra irabazten jungo gara, botere esparruak bere ganatzen jungo gara, ajustatzen dutzen, gure instituzioak eratzen, eta horrek behar du denbora. Eta horrek behar eskatzen du komunitate bat denboran zehar kapazitatea gaitasuna duena irauteko. Hau da, kideen arteko loturak sendoak izatea. Eta horretarako behar dugu funts bat, garai bateko komunitatean erroien papera beteko duen. Orduan guk zentzu horretan, nire taldekideek eta nik gehienok behintzat ikusten dugu nortasun nazionala paper handi bat, funtsezko paper bat jokatu dezakela komunitate hori sendotzerako eta trinkotzerako. Eta horri lotuta eta leheno nahi ere bota ditu horren inguruan batzuk, baina, imaginatu dezagun komunitate hori edo jende hori independentziaren aldeko aldarrikapena hor jenderik batuko bagitz, orduan berez beharrezkoa izango genuke euskal komunitate eta euskera eta sustatzea olako komunitatean saretzea? Lide? Nik baiet uste, azkenean euskera komunitate batean, komunitate bitakez burujabetzara bidean edo joan egon dago euskara nintzak izan beharko duke, eta bentarako inbakeguna da euskara bera ahaldundu, komunitate hori euskara, komunitate horrentzat euskara zentrala izateko bidean
alduntze prozesu bat egin, eta nire ustez zor, alduntze prozesuan gakoa da, nire ustez, desira sortzea. Osa, inorrez dago komunitate batean indarrez, ez? Osa, komunitate baten partez zera nahi dezulako, sentitzen zerelako komunitate horren parte. Eta euskara hori ez dugu inposatuta lortuko zabaltzea, ez? Sortu behar da desira, nire ustez. Eta horretarako euskararen bidez sortutako euskarriak edo gure bizitza alor ezberdinetan lortu behar dugu komunitate horiek erakartzea euskarara. Nola lortu desira horiek? Esan dezu, gaur irakasle bezala ikusten dezuna, beltz xamarra ikusten dezuna. Ni politika pedagogunez. Zentroa jartzeko, euskara jarri zentroan, ez da? Desira hori noa, eta horrekin bai lotuta euskara reprodeko naia. Zentroa jartzeko modua guretzako izan da nazionalismoa. Ez dakit, hori nazionalitate, euskara nazionalismo elkartu dugu, ze, bueno, esan dugu euskara eta nazioa ni ados nago, hori, baina hori gauza, hori arraza izan zen, nazionalismo irauttzaileak klasea jartzen zuen nazioaren bere izarri moduan, bai? Orduan, bueno, dena da kontingentea, ez dago, hemen marmolezko egiak ez daude. Eta, bueno, hori ona da. Horrez nahi du, kapitalismotik, Espainiatik, Frantziatik atera egitezkela. Zer dena marmolezko egiak izango barira, hementxe ez izateke ez da baldatuko, ez? Kontua bi aprobetxatzen jakitea. Eta zentroan nola jarri? Nola jarri dukera dugu nazionalismoa, ez da? Eta nazionalismoarekin batera, eta horrein nola nazioa bere subjektu politiko artikulatzeko erraminta bezala ulertzen denik, estatuak, bai? Eta euskararekin elkartzeko erabili dugu, noski, justifikazioa da, ez du? Eta guk erabili dugu, erratismo linguistikoa ditzen da, teoria oso politia da, gutxora esaten du, bakoitzak bere hizkuntzatik ulertzen duela mundua, bai? Akoizazio kritik esan duen bezala, hori da gure askatasunaren posibilitatea, oso politia da. Pasatzen da, horrekin subjektu politiko bat eraikitzatzen mazia izugarrizko eta estrategia zaren berriro ere, izugarrizko mugak sortzen zaizkizuna, ez da? Muga horietan txokatu beharrean, esketik ere zenturan jarri nahi dut, euskara, ematen du horrekin bat egiten ezkan bada ez ez. Eta muga horiek kontzientzia hartu eta muga horiek kontra behin da berriro txokatu beharrean, beste modu bat, pentsatzea euskara zenturan jartzeko, ez da? Gu hortan gabiltza. Gu beste modu hortan pentsatzen gabiltza, ez da? Eta modu hori zen izan daitekeen, batez ere, eta hemen ja botako ikustu ditzekako bat, hori konfrontazioa da. Hemen subjektu politiko guztiak konfrontazioaren bitartez eratzen dira. Konfrontaziorik ez dago, subjektu politikoak desegin egiten dira, ez da. Ordu kontua da, horre gola ipatuko dut, konfrontaziorik nun eta nola sortuko dugu. Sortuko dugu Espainiaren euskaldunen kontra? Ustez, egun kaute mendea baramak iguor, eta indarraremanak ez ditugu gehiagia aldatu, ez da. Nola lortu? Nun sortu konfrontazioa, ez da? Eta, gero gure esiguak komentatuko dut, baina nik uste dut hori da, bizirauteko eta euskera berriro modan jartzeko, ze modan jarri bat dugu, modan jartzeko, ze mindena kontingente eta aldakorra da, nola egiten dugu hori, bai? Irutu zain dago egiten zutela, segi. Modan jarri. Giltzarrian, bakoitzak edizaten gako batzuk borratzen, gero ez abegatuko dugu gehiago, aldakile galderak, akaso ja bat ematazera galdera ematen, baina giltzarrian. Euskeratz leku izan ezak, ez? Adibidez komunitatea eratzerakoan. Izan daiteke indar bat eratzaile eta erakartzaile handi bat. Azkenean, komunitateak ez du horren beste kantitate, ziot komunitate kantitate zentzuan ematen mario, ezik eta kalitate mailan, ez? Agian, hasiera batean, hobelitzateke jende, ez horren beste jende izan, bai antolatuak eta ongi batuak talde bezala, kopuru handietara aspiratu baino. Orduan, geroz eta erdaldunagoa izango da gure testu ingurua, eta geroz eta erdaldunagoa den testu inguru honetan, euskeraz bizitzeko beharrak dugunok, eta euskeraz bizi nahi dugunok, ala beharrez joan beharko gara batzen, joan beharko gara elkartzen gure euskeraz bizi ahal izateko espazio
horiek sortzeko edo espazio horietan aurkitzeko, ez? Inego adibidez, ez dakit, autu bat egin nuen, herri txiki euskaldun batera joateko bizitzera, besteak beste, ni donostiarra izaki, Donostian ez nuelako ere euskeraz eguneko egunean, edo albezain beste bizitzeko aukera hori. Orduan, euskara izan daiteke giltzarri, han hemen kasaka banatuak gauden euskaldunak saretu eta bateratzeko. Eta horri izan daiteke abia puntu bat. Ungarko gara handitzen, ungarko gara zabaltzen, baina gutxieneko abia puntu interesgarria izan daiteke. Lide, pixka bat, aurrera pixka bat egiten, nazten goaz azkenean, aterako dira bata bestetik, normala da bezala. Baina, bueno, esan dugu, lehenago globalizazioa, itzen dugu homogeneizazioaz, eta baita itzen behar dugu gizarte individualista batetaz. Alegia, kolektibotasuna lehenago akaso, Euskal Herrian bizizana garai batean, kolektibotasunetik gehi ez daukan, ez da behi dutetik, eta horrein gizarte guztiz individualista bihurtzen ari gara, gure beharrak aldatu dira, gure nahiak ere aldatzen doaz, edo aldarazten dizkigute. Hemen ari gara esaten behin eta berriz, estatu baten beharra akaso, Euskal Errepublika, independentziaren formula hori birplanteatu egin behar dugu egun, pixka bat dena aldatzen badoa, guk ere aldatu egin behar dugu. Ez daukat honen dintzarria ere, ez noski, baina nik esango nuke mundua aldatzen duen bezala, hau ere birformulatu behar dela, eta nik uste kasuren batean bai ikusi ahal izan dela gaur egun aldarrikapen hori lehengo moduetan gauzatzeak gaur egungo gizarte berriarekin eta gazteekin talka egiten duela, ez dutela berdin konektatzen borroka mota horrekin. Eta gizarteak gero eta individualistagoa baldin bada, planteatu liteke independentismoaren aldarrikapen hori pixkat moldatzea individualismo horretara, baina apur bat. Esan nahi dut, pixkat, pertsonala politikoa dela eta gauza guzti horiek ez esan, eta bakoitza norbanakoarengan Euskal Herri independente batek zer aportatu dakioken bilatu daiteke eta hortik tirarin aldarrikapenetan. Orain, nik ustez dela ahaztu behar, kolektibotasunaren indarra eta garrantzia zein den, eta ez gera bakarrik moldatu behar individualismora, eta esan, zein gozaio, gaur egun denak bakarrik gure zikorrenik egira bizi geha, eta horrelen ez, nik uste baita ere kolektibotasuna saiatu behar gehala berriz ere sustatzen, edo, esan ez dut, agian lehen ere etzela oso indartsua, baina ez degula ahaztu behar kolektiboaren indarra, eta kolektibotasunaren indarra, eta burujabetza kolektibotik sustatzearen garrantzia. Unai, hemen ikusten dugu Euskararen Errepublika, Euskal Errepublika, konfrontazioa hitz egin duzu leno, eta nola eta zer. Akaso egun gainera gauden momentuan ere ez dakit konfrontazioa hitz egin daiteken, edo hori zuk luze eta zabalik egin duzu egin baino gehiago hortaz. Giltzar ez dakit, nola zer. Esan nahi gizarte aldatu dela eta guzti hori. Ni gauza hauetan eskola masista zarrekoa nahiz ez da, baldintza sortu egin bat dira. Gizarte aldatzen da, baina gizarte aldatzen darako, aldatzen nekuten bat maneira konstantemente, gizarte aldatuko da beti, Espainia, Frantzia, kapitalismo, patriarkatu aldera, guk ez dago ezak egiten. Horri segitzen azten dut behar, zuk ere behartan bukatuko dugu. Hori, eta sortan eskola masistako nahiz, baldintzak sortu egin bat dira ez. Eta hau daukagu, eskarak 2017 dugu Katalunian eta adibide moduan, ez? Eske gizarte aldatu da, eta bestea, eske zer egingo dugu, eske denak ondo bizitela, eta dago lehordokeriak entzuten ditu daia, 2017 hor dago Europan, eta irautza da egin zuten. Irautza ez ziren iritsi, baina ia iritsi ziren, eta bidea markatu zuten. Ez da, orduan, ikustu baldintza sorti markara, gizarte aldatzen da, evidentemente, ulertu behar da, gizarte aldatzen dela, baina zurateko baldintza sortu behar. Estatus kuadratuen sujetu batek ezin du berdindu aldatzen arien gizarte horrekin. Gizarte hori aldatu egin behar. Badago argazki bat, beti bako kasutan erabiltzen detenan, jubilatu paga generala izan zen, pinatan ziren urria bateko errekurtzuna, eta igual izan zen paga generala. Hor dago argazki bat, zaharretxe batean, adinekoen etxe batean, aterazian,
takatakakin eta urpil aulkiekin eta karretera moztu zuten, ez? Nola jartzen da gizarte bat, jendarte bat, hortara, radikalizazio hortara, nola iristen da, eta? Hori izugarria da, zegoen baina itxuten, gizarte aldatzen da, eta ez dugu zer hortara ez ginean iritsiko, ez? Eta hori konfrontazioa iritsiko, ez? Nola konfrontazioa? Bai? Euskararen kontuarekin, eta gu daukagu, buru jabetza irautza ditzen diogun kontu bat, Euskal Horrekin duran teorizatzen ditzen dira, hermetikan. Eta zer da, oso goza esintea, buru jabetza gureak dira, esparro diferentetan, ezkuntzaren kontuarekin berdin, buru jabetza lapurtu egin dizkigute, osea, berek lapurtu digute, ez digutera bosten guk nahi egulako euskaraz egiten, edo lan kontratuekin, edo txelitzaren kontuarekin, eskubide horiek lapurtu egin dizkigute, gure buru jabetza lapurtu egin dizkigute, eta, lehen esan duten pantalla aldaketa hori degulako, guk esaten dut ez egin, hasi bertzen praktikan jartzen, baimenik eskatu gabe. Bale, euskara retoriko da. Nola ingo dugu euskara? Hori, lehetik proposamen moduan, mila idea gondetezke. Hasi daitezke, bai erakundetan, enpresa honditan, Erbera ezagutuko espainiol ez dela jokatzen. Horrek txoke bat sortuko duke. Horrek, ez dakit, hor kampaina daiteke. Euskaldintza osoa batera, itxoin gabe, abezaiten duten alderdi politikoek, ia ze onartzen diguten estatuek, hori da, intsumituk egintzen bezala, edo hemen askotar egiten bezala ikastolekin direkin, bai? Hasi gaitezke, esan ez guk, erdera ez dugu ezagutzen, ez esparru guzietan, igual kalean topatzen zuen amonarekin, euskaraz eginekin, zingo ez. Baina, hasi gaitezke, bai erakunde guztietan, bai enpresa handi guztietan, euskarak existituko esparru bezala jokatzen. Eta hain beste zati importante bat, proposamenean, horrek sortuko duen talka, ze talka sortuko du, horrek sortzen duen talka ezin da justifikatu espainol eta euskaldunen talka baten moduan. Eta hau importantea da uste dut. Justifikatu bako nuke, eta hor dago, garaipenaren dako hor dago, eskubideen alde dagoen daudenen, eta eskubideen kontra daudenen arteko talka moduan, irudikatu bako nuke. Eta nik uste horrek ematen duela bide bat, euskara modan jartzeko, ze konfrontazioa modan jartzen du. Konfrontazioa txokea modan jartzen du. Gazteak, bi gazteak iruditzen naiz, irakaslea naiz, apurtu nahi dute. Muntuetan apuntzaia Vox da. Bera ditzako, arriba Franco direntzuten dut, eskolan, askotan. Zer nahi dute, ez dakit, horrek bide bat markatzen du, ez da baida garria, baina bintzat hemen gauden ez dakit, zirkulo ontatikan, behazten agundu izan dutena. Oie, giltzarri batzuk, proposamen batzuk botatzen ari da, nondik nora izan daiteke konfrontazio eredu hori, eskubideena interesgarri egitu zait ere bai, ez bat eta besteen kontrako talka, baizik eta eskubide oinarrizko batzuen aldeko, eta ez dutenak eskubide horiek eman nahi. Nik ere uste dut baldintzak sortu behar direla, jakina. Gizartea gerozta individualistagoa izatea horrek ez du esan baldintzatzen gurea. Baldintzak sortu behar dira, eta konfrontazioa iritsiko da, nahi edo ez iritsiko da, gure buru jabetza prozesu bat martxan jartzen badugu. Nik, ez da ere gehiagi hausnartu dugala, baina, nik uste dut konfrontazioa marko juridiko instituzional arrozaren ekin egin burutu behar dela, eta marko horretatik ateratzeko gureak sortu behar dugula, unilateralki, jakina, erregutuz. Eta jakina gure instituzioa, gure egiturak, gure botere egiturak sortzeko alegin horretan, seguraski bai iritsiko da momenturen batean konfrontazio bat zirelako baliokikak lehian dabiltzarako ez, botere egitura hori. Eta independentziaren aldarrikapena formulatzerako orduan nahi dut puntualizatu gaur egungo independentismoa individualista dela, hain zuten. Ez du ulertzen gizartea talde edo komunitateen arteko harreman agertoki bat bezala, baizik eta norbanakoen batura soil bat, zopa bat bezala. Eta herritar bat, boto bat, irizpide hori, irizpide individualista bat da. Eta gaur egungo
independentismo instituzional edo ofizial horrek zer bilatzen du azkenean. Aliketan norbanako gehien, nen bozka eskuratzea interes elektoralen orduan, bai formulatu behar da independentismoa, baina individualismo, joera individualista ateratzeko, hori nahi duen puntualizatu. Lide, Euskal Herriaren burujabetzaren eta euskararen aldeko borrokak elkar lotuta daude, edo sentsazioa bakoitza alde batetik, edo esan dezua egian interesgarria dela, eta hemen jarri dituzu gauza batzuk ez da, denak ekiz dela bidea, baina aurrera egitea denak elkar lotuak eta horrela sortu daitezkela, komunitatea, konfrontazio bidez, eta egun elkar lotuta daude. Euskal Herriaren burujabetza eta euskararen borroka. Ez da lotuta dauden ala, baina nik pintzat lotuta irudikatzen ditut, edo beharko luke. Ez dakit, Euskal Herriaren burujabetza hainbat tresnaren bitartez lortuko da, baina bilen artean euskararen bitartez, eta euskararen normalizazio eta alduntze baten bitartez sortuko litzateke. Orduan bi borrokak nik uste paraleloan baino batera joan beharko litzateke. Bai, ustez batak bestearen beharra du eta nik ez ditut irudikatzen modu isolatuan ezberdin bezala, ez? Burujabetzaren, lehen uste dut aipatu da, burujabetzaren aldeko borrokan euskera tresna eragikor bat, komunitate edo subjektu askatzaile hori indartu trinkotzeko eta denboran iraunkorre egiteko elementu lokarri bat da euskera, eta ez genuke hori desaprobetxatu da. Orduan, euskerak badu praktikotasun bat burujabetza borroka horretan, eta jakina burujabetza nik irudikatzen du burujabetza esan dudan bezala pixkanakoko alduntze baten moduan, ez? Geroz eta indar metaketa handiagoa izan, geroz eta botere gehiago eduki komunitateak, hainbat eta gaitasun gehiago izango du euskera defendatzeko, bai bere espazioen barruan, euskera ezarriz hizkuntza bezala, baina baita kanpoan, kanpoko erakundeetan eta presio bitartez irabazteko lorpenak egiteko, ez? Eta ez hori bakarri, geroz eta indartsuagoak diren komunitateek eta geroz eta gaitasun gehiago dutenak eragiteko ingurunean, hainbat eta erakargarriagoak izaten dira gravitate zentro bat ez dena funtzionatzen dute. Eta momentu batean sortuko balitz, burujabetzaren alde egiten dabilen komunitate antolatu bat, sendo bat, duin bat, agian periferian dauden euskaldun edo euskal zale edo hurbileko horiek, nahiz eta egunen erokotasunean euskara ez egin, agian erakarriak sentituko lirateke horretara, eta agian hasiko lirateke pixka bat beraiek ere parte hartzearen bitartez edo imitazio bitartez euskara beraien bizitzan, erabiltzen. Unai, metaketa hori? Metaketa, euskararekin. Neko nuke, baina gaur pozaria komentatu detan euskara ez dago moda. Euskara ez dago moda. Guk bai, buru jarraiko dugu eta bestea, ez dakit, moda jarriko dugu. Egon zan, oen baino baina ez dago. Ordu moda jarriko dugu, nola? Hortxe, bestela voluntarismoan egartzen gara. Voluntarismoan, bai euskal muzik kartu bako duke, inbarko benduke hori, inbarko benduke bestea, jendeak korronte guzia bestalde badikoa azkenean, jendearek bestalde da egiten da, ez? Korronte hori da aldatu garrekoa, Eta nik hortxe, bestela, marrute barru, gutxe hori izango bera, eta hitzekin nago bera, inbarko benduke, eta gainera jundianak horiek ez dakitze, eta gaiak gira, eta nadalakoa, orduan, nola egin dugu hori? Ez betiko galdera, baina horren inguran aritu bat gara, eta nik ez dut ikusten gaur dazkoz, ez da bida hor dagoen ikan. Karo, estatu bat behar dugu, zeharri dagoena da, voluntarismo usian ezin dugula,
modan jarri beharko dugu, eta estatua lortzen dagoenean, behartu beharko dugu euskara hutsa funtzionatzea. Hori uste dute estatu guzti egiten duten moduan, guk egin beharko dugu, eta orduan etorriko da normalizazio bat, ez da? Baina bitartean, sukotu independizat euskaren arteko elkarlan hori nola egiten dugu, ez da? Eta nik lehen aipatu duena itzuliko naiz, eta nik uste dut, jendearen kezken hizkuntza edo jendearen borroken hizkuntza euskara izan behar du. Beraz, garai batean euskara eta esparru soziala edo elkartu zirenean euskara goraka dukizun, orain euskara instituzionalizatua daukagu, berriro euskarak behar du eguneroko arazoetara eta eguneroko arazoen hizkuntza euskarak izan behar du, bai? Askotan ematen du, euskara bakarrik euskararen inguruan hitz egiten dugula. Eta guk horrekin badauka obsesio txiki bat. Guk egunen hartu erabaki izan zen euskara hutsean funtzionatzea. Guk erderaz ez dugu egiten. Adibide moduan, hemen maiatzen eduki bendun zea, hitzaldi bat, eta eguneko bat, eta gero haineteko lehendakari horretan izan. David Fernandez izan azuma, ez da David Fernandez kupekoa, beste bat, jende nik horretik eta horretan zan. Baina, tipo interesantea. Berak katalan ez dintzuten euskara zegin eta jarri gero itzuntzari bat euskara katalana, ez? Ez ari, txipaldak eta horrekin jokatu da, eta edozein gairen buruan, etxe bizitzaren kontuarekin, edo ez dakizte borroka euskara hutsuan funtzionatzen hasi. Eta eguneroko arazoen hizkuntza euskara bilakatu pixkanaka, ez da? Hori da modan jartzea, hori esaten dut. Eta horrela lagunduko nuke, bai, euskara zabaltzen eta baita segurtu independista hori handitzen, bai? Transversalagoa izango ditzateke eta funtzionatzen dugu. Esperientzia moduan, ez ditut esango siglak eta dako gauzak, baina guk eukidegun esperientzia izan da, egun bezala diplomazia lan aditzen dugun hori eta alertzale sentitzen ez da jendearekin eta eragile diferentekin elkartzen gara, batzu ja Euskal Republikan alde jarri ditugu, eta Euskal Herriko beste tono batekin eta beste modu batera egiten dut, ez ditu zago zentzu dira, baina hori lortu dugu, eta zegoen lortu euskara zinbarraztu, euskaraz badakite, euskara gutxean funtzionatu dugu, gai sozialetaz ditzen dugu, eta eragile moduan Euskal Republikan planteatu dugu. Eta mogitu dira. Nik uste sekretu hor dagoela. Eta zuen bakoitza zatozten eragiletatik, oiar esan duzu, agian ez duzula bakarrekan ditzen gaut, zure izenetik ditzen duzula, saiatzen batuz, baina zuek hori guztia nola lantzen ari zarete, berak esaten duen ez lagunetik, zuen nola ari zarete lantzen? Guk horren arte, nahiko mogu espontanean funtzionatu dugu, esan dizuan bezala, haindikan egiteke dugu, txamendu edo ideologia, funtzionatzen adostutako ideologia, edo bat, estrategia bat, horretan gaude. Baina, orain arte, gehien bat, oinarritu gara euskal ontasuna, euskal kontzientzia, sarritan, historia, memoria historikoaren bitartez, sustatzen. Ekimenez berdinen bitartez, eta gero baita ere, saret lanketa bat ere egin dugu, beste eragileekin eta harremanetan jarriz, eta funtzio gara bera horrein. Udalbeintzatik? Lan esparrua gehien bat udalerriak dira, ez? Udalerri bakoitzean lan egiten dugu, pixkate bertan zerbitzu ezberdinak eskainiz edo proiektu deitzen ditugu. Aialatu dut ala nildo deitzen dugu, baina alor ezberdinetan eskaintza ezberdinak egiten ditugu, baina adibidez honekin bat telekomunikazio buru jabetzarik sustatzen da, udaletan telekomunikazio sare aske bat jartzen, adibidez, edo geuretik sortuak kultur proiektuarekin adibidez, euskarazko kultura ari gara sustatzen herrietan, herri bakoitzea sortzai bat eramanez, eta noski, hor ardatza euskara da, ez bai, gure lan egunerokotasunean, gure lanerako tresna euskara da, eta adibidez kultur proiektu honekin, nahi duguna da euskarazko kultura, euskara gutxean egindako kultura sustatu eta lerrora ekartzen saiatu. Orduan, hoxe, da, denitu nago. Piskat hau lotuta dizkoa ere urrungo galderakin hemen da hona idatzi ezta, ari natzaizue galdetzen nola, Euskal Herri buru jabe bat eta horrekin batera Euskal Herri euskaldun bat, hori, piskat lidekoratu dugu orain ezta, nondik nora ikuste epe labur edo epe luzerako beste batzuk, zuen helburutako batzuk. Zuen helburuak epe labur luzerako
honen bateratzerako. Bizik gaute. Bai, alde moduan. Honekin ez dakitri, erantzun beharko nioke, zeren ez du adostu zer esan aurrean. Orduan, ez nahi gauzatzen. Zenbat buru hainbat Bai, gero kontuak eskatuko dizkiate eta horregatik ez nahi gauzatzen. Unaik badakit erantzeko digula. Helburu fiskat kontatu dituzu, ezta? Zuela kaukak, edo ja gauza batzuk, bidean jarri dituzuela, eta gaina ikusi dituzuela flotuak ematen dituela. Epe laburrerako roborropak, edo akaso epe Bai, guke egiten duguna da, entzuten ez da diskurso bat, alde bakarrepikan Euskal Republikarako nahia batez ero oinarritzen zugureko arazotan oinarrituz, eta euskera noski egiten duen hori, plazaratzen dut. Guk ekintzak egiten dugu, eta ekintzak horiek erabiltzen ditugu, entzuten ez da diskurso hori plazaratzeko. Simplea da. Antolatzeko modu ere berezia daukagu, eta horretan jarraituko dugu. Ez da antolamendu klasiko bat, da hori gure gabezietatik guztien gertutea egin dugula, eta bastante ondo funtzionatzen dugula. Eta horre gabiltza, pues pixkanaka, presipe, diesel, horrela bat. Esan behar bezan pixka bat, amaitzeko, zen ikuste jendek ere galderak egin ditula, edo egin, edo dena delakoak, amaitzeko bakoitzak olako esaldi banatan, galderak bat berean, grazia intzian irakurri nuenean, esan non, esaldi banatan laburbiltzeko zergatik edo zertarako behar dugu buru jabetza, eta zergatik edo zertarako behar dugu euskera, esaldi banatan. Esaldi banatan. Zertarako behar dugu buru jabetza bizirauteko. Jasta. Bueno, ez kanpoko egugatik ez erabakitzeko, azkenean gure tresnak eraikitzeko, guretik, eta ahalduntzeko, azkenean askotan aipatu edo hitzago ahalduntzea, baina nire ustez bai da klabea, ez? Herri zapaldua geha, baina herri zapalduaren rola hartzen badugu beti, ezkera oso urrunera iritsiko, eta buru jabetzak ematen dugu ahalduntzeko, eta bizirautuko eta hor gehatzeko bidea. Eta euskara, euskara azkenean komunikatzeko, funtsean komunikatzeko behar dugu. Eta, azkenean nik uste dara elementu kohesionatzaile nagusiena. Esan hori dela, eta ezberdintzen gaituena. Oia, iritsi zeratea adostasun batean. Nik uste dut funtsean, hemen gauden guztio, funtsean, nahiko adosta, ero nabarruetan entzitzaztegu ezberdintasunak, eta hori bai, uste da zinean egon. Eta honai, amaitzeko esaldi honetan ere. Bai, nire zeluten dutazerako lehi, goa ematen dugula. Eta listo, ez dakit, ez da justifikatu beharreko. Ba, listo. Bere ikarri bota dituzte bota beharrekoak, galderak suertatuko ziren, entzuten dituen batzutan bereien hitzekin batzuk baiezko ematen, batzuk zalantza artean jartzen, gauzak. Ondorioz, iruditzen bazaizu orain, bota nahi duzuna, nahi ditugunak, deneko izaren da zailena. Edo jarraituko dugu hitzik, Baten batek ekarpenen bat. Ni galdera bat, dozen edo hiruei batera. Nazioarteko zuzenbidean, imperialismoaren aurkako eskubidea da autodeterminazioa. Autodeterminazio eskubidea. Eta eskubide hori dagokio nazio zapalduari, herri zapalduari, herriari. Hori da sujetua. Eta hor, hiruek onartu duzue, eraiki behar dela sujeto bat. Nola, lotzen duzue hori nazioarteko, gu sortu behar dugu sujeto politiko berri bat? Ez dut ulertzen ongi hori. Hau da, Euskal Nazio hori gabiri, menongo gineke gaur egun independentziari buruz hitz egiten. Ez balego naziorik, ez balego herririk, ez balego sujeto politiko bat. Hemen igual ez da dauz, maikidea, baina erantzun odiot. Sujetoa eratzea, azkenean, subjektua da, historian, subjektua horretzen dut, behintzat, argitzen da. Historian parte hartzen duen hori. Gu orain
oraintxe bertan Euskaldunak objektu bat gara, objektu pasibo bat. Aztigai bat gara, subjektu bat eratzeko, baina horretarako antolatu gara, egituratu gara, ditugu instituzioak, gure instituzioak, ezin gara egon arrotzen instituzioetan, hortikan atera gara. Horregatik esateu subjektua eratu behar dela, zentzu horretan. Zer nahi gara, objektu pasibo bat. Baina aztigaia bai, aztigaia hemen Euskal Nazioa, Euskal Herria, ditu nahi duzuen bezen. Nik uste gauza pixka komplikatuago bat dira ere bai, zer euskara ez dagoela moda, baina iristen da korrika, eta herri hau osorik jartzen da korrika, gauta egu. Eta gari impacto mediatiko izugarria du, impacto ideologikoa ere bai, edo momentu batzutan, edo baina ez da inbeste ere, bak egin bost estadio betetzea, eta bost estadio betetzean, bai euskararekin. Eta herri honen historian oso urte gutxitan eman dira gauzak, ez? Modan dago, ez dago modan, dizaki modan dago telebistan, ez da egin dago. Modaena, konzeptu osoan eskututa da, konsumoarekin oso gututa da kota bat, nik uste herri honek berizkuntzari eusten diona, eta eusten diona korrente guztien kontra. Inertzia guztiak kontrakoa dira, eta hala ere, beste harik esatezun bezala, hemen misterio ez da euskera nundi datonen, baizik eta nola aguantatu ditu 2000 da hori orte, eta gara nahi biziki dago, ez? Unu dira horretako misterio, ez? Nik uste badagoela misterio horret parte bat, eta herri bezala bizizan dira gure hizkuntza. Baina sistema guztiaren kontra. Euskarak ez du behioki, bere historia osoak, ez da Nafarroko Errege Nazionalean ere, euskara emateko instituzionalizazioa ez da erregin bat izan, ez da doa, baina. Ez da horrek ere latinez funtzionatzen zuen, katalanak errazazean du, guk ez dira, erromatzen pasaginak. Ebengo sistema aberats guztiak eta sistema ekonomikoak eta politikoak funtzionatu du beti, erromatzean, espainolez, frantzesez, ez dugu bizi izan, euskara ikusten duzik ez da, eta herri honek segitu du bizirik, eta herri honen hizkuntzak segitu du horrek bizirik. Eta gaur egun baita bizirik edo, eta gaur egun bizirik ere guzti horren kontra ez da. Horren nik usteet, askotan horrei ez diogula behar dan garrantzia, behar zaion indarra ematen. Munduan, milaka herri desagertu dira eta milaka hizkuntza desagertu dira, eta desagertzen dira urtero, UNESCO esaten du, hori da, ez da gero esatzen da, azkeneko hizkune gintzan, eta horako esak gero gotzituk pensan, gure egoera kaotiko honetan alata guztiz ikusten. Eta usten diogu ez dago instituzioetan dakagun laguntzaretatik, ez klase politikoak euskara herrian jarri nahi duelako, ez da abertzaleak, ez da ezkera abertzaleak ere horreiz zentralea bat nahi duelako, baizik da gaina baina autojustifikazio ideologikoak egiten ditugu esena, ez nola dan, likidoa da, eta pensamentu guztiak aldatzen diran, eta etorkizunik ezak egin zeu zer da, eta nazionalismoa aldatu da ezin daiteke lehengo eskemetan euki, baina gutxi patizarretak egiratzen du este artikulat horren inguruan, baina gutxi bilazago egiratzen du beste bat, eta baina beste ezagizeiak beste bat, eta tendentzia esatea, gozan beste bat aldatu dira, goza berriak, herri honek aguantatu baldin badu, ez du aguantatu guzti horrengatik, aguantatu du bere hizkuntzan bizi izan dela. Hori bezain gauza simple bat den ustez, ez da? Horrek zer nahi du? Baina ustez, badaula, gura duen bat ere ginen, herri goran, arronitzen ginen. Eta arronitzen, anagertu zian, herri gorarekin kampainan hasi zianen gazte batzuk, zaizut, 20, 22 urtekoak, hartu zuten miko bat, eta ziren euskara zizketan, arronitzen, Eta ez du, arronitzen kontesto soziokulturala, soziolinguistikoa, soziopolitikoa, sozioekonomikoa, hori guztia euskara kontra joan dira, 150, eta alaz ere, hartzen dira gazte batzuk, eta ez da zizkizu euskara zizketa, eta ez euskara ikasiek batzuk ikastroan, baina bestela eskola publiko ere bai. Eta ez dute behar bizitzeko, eta ala ere sartzen dira inameka hortan. Ez da, hori badago herri honen parte egitu importante bat, horretan sinisten duena. Bai, sinisten duena, realidad objetibo guztien kontra. Eta nik usteet horrek ematen digula, eta gertatzen da hori gu ez diogula gure buruari horrei garantzia ematen, gure ordezkari politikoak, instituzionalak, telebistak eta guztiak horrei garrantzia ematen ez diolako. Herri aurre inberbalin badu, inberdu guztien kontra. Kanpoko imperialismoen kontra, Estado frantzesaren kontra, Estado espainoen kontra, eta gure etxeko pensamentu hegemoniko teorikamente abertzalearen kontra ere bai. Eta nola egiten da euskarari zentralidadea emanaz? Nik usteet gauzak euskaraz eginez. Irlandarrak estatua lortu zuten, hizkuntza galdu dute, estatu hori lortzeko motorra zan klase soziala
eta klase politiko independentista inglesez funtzionatzen zurako. Ezin dezakezu estadura sortu hizkuntza batean eta gero hizkuntza normalizatu. Hori ez duela da. Edo estadu horren sorrera hizkuntza horretan eraikitzen duzu hasieratik, edo ez duzu eraikitzen euskaraz horregatik sortu genuen. 1989an euskaraz egin emiziko eztabaida izan zen, euskaraz euskara hautsez funtzionatu behar zuen, ala ez. Eta garai hartan ere ezkerri hortzaineko parte batek esate zuen, mugimendu batek urtean ere defenditu behar zuen euskara, beraz euskarazek ezin zuen euskara bakarrik funtzionatu. Eta hori izan ez, euskaren hande gauz asko daude, ez da euskaraz bakarrik, badaude ikastola, badaude eskola, badaude mila historia. Baina trinkotzerako begira behar dut zerbait euskara funtzionatuko da, eta horregatik hartu zen euskarazen printzipioa bakioa, txekpe-txek irakutzen behin bazu ego, zabera esan, txekpe-txek zatu trinkote behar dugu, erakarra izan behar behar dugu, trikotu, nola erakarreko dukotea, erakarri nola, inola ez, ezin da. Nik uste hortik, desobedientzia, nik uste aplikatzen du beste eremu askotan ere, nik uste, gu sistemaren konten behar da desobedientzia, desobedientzia zibila zogatori hizkuntzaren aplikatuz. Ez dut esatzen da, nik ez entendera zen. Eta administrazioa zenbat milaka da nire baino euskal. Egun hori ordenaz idazten ere bai, esan dezagun, zuzen idatzeko, expediente, guazen ebaite egitea da. Konfrontazio hori bilan hori da bestazio. Eta nik uste euskara ez da modatik kanpo, Txokea planteatzen denean jendeak erantzuten du baina. Pasatzen da uridazpekoa, lakuritze zen gongo zabakarra esatea, nekurrituko horretu da. Nekurrituko dugu nora, beraien egera. Eta goen atzetik datuzten beste goztero zei, Guztiko galetxean ere, beste goztero zei kurso sartuta, Gipuzkoako beste hainbatu galetxetan ere bai, kaskalan dator. Eta legeekin ezin da, legeekin ezin da, hori esatea rekurrituko dugu, hau zondu. Gozten kalea, Hori ez da egiten. Ni ados nago zuk esan dagoarekin, baina bai ere uste duela euskara ez dagoela modan. Azinez hartzen duen, gero azinez edugarrak egiten, eta nire apurak erdiktiko horretu zait, nire zaiatuko nahi apurak ezartzen, apuntautzekoa. Unai, hau bereziki meri zuzendua. Zuk esan duzu, euskara eta gaur egun euskara eta ni nazioa lotzen ditut, gaur egun horrela lotzen ditugulako. Gaizki ikusi edo dela, eta ni horrekin bat natorrez, ni gaztea naiz edo gaztea izan ez dela gutxi, eta hori bizi izan dut, eta nik euskara erdenuz ikusi dut, nespretsu egin diot euskara, Euskara eskolako hizkuntza delako, gurasoen nik jasotzen genuena, txapa, eta instituzioen hizkuntza, baina ez lehen mailako instituzioena, baizik eta bigarren mailako instituzioen hizkuntza da, txapuza bat. Zer egin daiteke horren aurrean, zuk pausa batzuk esan dituzu, baina nik eunen hildoa proba jarraitut, eta funtzioan esaten dena da, ekidin behar dela, nazioa eta nazioa ekidin behar dela. Hori nik entzun dizuetan da, bereziki zuri. Eta hori, nazioa desagerra nazioa dela, independentzia lortzeko. Hori zure hautik entzun. Nazioa behar dela, nik zure entzun dizut. Bai, ez da gauza dela. Era modu metaforikoan, baina desagertua baina ganez. Gero, bai. Uste hori dela, konponbide errazena eta engarriena, gaur egun gauden egoeran. Eta niko nizute galdetu, ea norbait munduan, historian, alakorik gertatu izan den. Nazioa hil da, independentzia, prozesu nazional bat, edo independentzia eskuratu izan den norbait. Nik ez dut alakorik ikusi sekulan. Eta erraza da esatea, gauza gizarte asko aldatzen ari dela, eta asko aldatzen ari dela, gauza balio dut, eta ez nago doz. Ahal gehiago, esan duzu nazioa gaur egun ez da, nazioa gorra ez daudela modan, ez daudela, ez direla erabilgarriak, ez direla hortaz ez duten, eta nik telebiztan jantzen dudanean, ez beste zuzertaz entzuten. Orain Ukrainiaren eta Rusiaren gira, bakarrik nazioa gorra entzuten dut. Nik uste dut, nazioa desagerra nazio horrez, hortan hau segunetik orain izan duzunarekin, ez normalean ez duzunarekin, edo entzun dizuanarekin, markatu. Nazioa zerik lotu, da nintzako klabea. Eta ados nago ez, errabentia horrekin lotu behar dela, eta zeiak hori egin behar dela, kalearekin lotu behar da. Estatu edo nazio guzti egite duten bezala indarrarekin lotu behar da, eta hori diogu beldurek izan behar indarra eta botereak ez, hori eskuretzen zaiatzeari. Baina batez ere prestigio eman behar diogu. Eta nola egiten da hori, bakoitzak beronena Euskarari emanez.
Eta horrela egin dute munduko herri guztiek, eta guk egingo dugu, edo ez. Hala, historian zehar, milaka nazio hil dira eta sortu dira, eta gure ez da ezberdina. Orduan, nahiko prestigio eta indar ematen diogu gure nazioari, gure kulturari, gure hizkuntzari, edo desagertuko gara. Eta hori da, bada drama bat eta ez da drama bat. Osa, hori bizitza da. Eta ni baikorra naiz eta behartuta nago baikorra izatea ez, eta horrek kontra egitera. Baina uste dut, halako hipotesiak, halako esperimentuak egiten ditugula, pentsatuta euskara eta euskal kultura beti horrengo direla, ez? 1000 aukera ditugula eta 1000 esperimentu ditzakegula, ez? Eta bueno, guazen botatzen beste horiek, Sabinarenak hori zuen, ez? Eta krutizak beste hori, ekin gut beste bat, aderre, ez? Beste olatu bat ateratzen dugu hemendik. Eta uste dut, halako gozekin ezin dira esperimentuak egin eta beste herri guztiek historian zehar egin duten berdinari dugula guk. Galdera ez da izitzen, broma da. Bueno, adibidez. Ez que unaia pablaza eta egun. Nik orain dara marrote esaldi bat ez du eurek esan. Ni egun idea egitzetaz aparte, gurasoa naiz, laguna naiz, futbolatzen gustatzen baina suzioa naiz, errelekoa, figura raro bat. Baina, esan edo da. Nazioaren kontuarekin, eta ez da, egunek gaina horretaz ez du gehien hitzik, hori konzentza unaia poblaza da, baina, bi esalditan, ez da nazioa esartu garranikan. Da, nazioa ez da artikulan denaikoa zertarako Euskal Herriko lortezken sujetu bat artikulatzeko. Besterik ez. Ez da bai agarra izinteke, bai, ez du esan nahi hil desartu garranikan. Hilek esan nahi zuen, lehenengo lerrotik hau desartu garrera. Baina ez, norbait sentitu egin Euskal Naziokoa, edo ez. Nik baditut Euskal Naziokoa sentitzen ez dira, esautzen ditut Euskal Naziokoa sentitzen ez diranak eta independista diranak. Figura berriatik egitulako diogu, ez? Edo kaltegarria da. Ez da bat da bestea, ez gaudena dikotomiko zulertzen dugu, edo hau, edo bestea. Edo baten badago bestea esaratzen da, ez? Dena batera punetizke. Eta hori da nola artikulatzen dugu, nola egiten dugu hori. Bestela, izak, bere bat noa sartzen dira, eta hemen beharren urte barro, herri desartuta gara eta euskal gozera, ez? Orduan, nazioa herramienta da. Nazionalismoa da, estrategia bat, gu gainera, gure kasuan, Euskarriko kasuan, nazionalismoa berantia da era. Nazionalismoak emeretzi mendea zen hasi ziren Europan. Batez ere, nazioa sujetu politiko bat, nazioa ez da sujetu politiko, baina nazioaren bitate sujetu politiko bat estatua justifikatu zen, edo estatua nahi zuen sujetu politikoa egituratzeko herramienta moduan. Gehien lortu zuten, emeretzi mendea zirautan, eta gu karlismoa dala eta, igual berandu ditxe ginen, eta emeretzi mende dukaren, hori mendea zin hartu edun estrategia hori. Bai? Igual hipotesi moduan kontratzen dut, igual horretik ez dago estatuak montu hauetan, baina hori beste kontua da. Erramienta da, erlatibizatu dezagun. Ez da, hilala bizikoa. Nahi duenak, erabil dezala, nahi duenak sentitu deia, baina beste, hile batzuk edik ibarrak dugu. Hori besterik ez. Eta hil dugun hori, unaia paulazak esan zuen, dik montotan egunkidean ez. Bale, galdera bakarra egin dizut. Izan da, nazio baten batek, edarri norbaitek baten batek lortu duen historian zehar, independentzia eguneko abesten duen estrategia horri egin didez. Baina, beste ez estrategia abesten du. Nazioa da osotu, nazioa ez hori, unaia paulazak eguneko ez dut izan. Baina, nik adiez pitokeri bat izan daiteke, baina netzako ez da. Nik eguneri ez dio sekula ikurriña bat ikusi. Si acaso, de hecho, guztut egin zenutena Gasteizko parlamentu hortan ez dakit inguratu zenuten, eta bitxia zen panorama, zeustuta ANC-ko batzuk gonbidatu zen dituztela, ez da? Eta hor, ikur nazional bakarra zen, ANC-ko biek eraman zuten bandera katalan bat. Hor, ikurriñarik ez egoen. Uztot, bai, egin batetan, saiakera txiki bat nazi hintzeko egon dela. Diskurtsiboki, estrategikoki. Zuk esanena, eta zuk okerako nago duneko ideologoa zera. Esan ez, hortatik badago apur bat. Esan ez, hori da, esperimentu hori, zozer behar, badaukagu eredurik mundu mailan. Ez dut hortan gozatu nahi, Ez baita, nik uste pixka bat erantzun duela ere, eta egia da pixka bestela hilotik anjuna egingo gara. Egia da gauza batzuk ezagutzen dugu, nahi orain dela urte asko, eta nahi aldaketapen batzuk egin izan ditu historikoki, eta orain egun bezala etor, nik uste hori ere argi utzi behar dela norma inguru honetan parte hartzera etorri dela, eguneko kide bezala, ideologo bezala, horren gainetan unaia pagolaza bezala. Orduan pixka eta baitze aldera, Ni kontutxo bat baten lehen dago, nahi dako ez da manera, baina gurtau bat asko, lideak esan daren haiku bat, nazio zapalu rol hortatik ahalduntze prozesu bat ere bia dugula.
bestelan etorkizunean beti nazio zapalduak ziren, ez dakit, derrotara emakunaren rol moduen irudikatzen dut, eta hor urduta bat askotan duzune haiku hori. Eta gero, nahien kontutide, guztau bat, askotan edatzen, individualismoa aipatu danean eta zerarte individualista, eta Katalunian atu izan zen, ondara, ondara 6 urte, atu egon zen, kriskon auke bat, independentismoana, edo nazioan edonan, ezaban lortu gutxi gaitzu, baina izan zen atu, orduan, etorreko da olatu bat, guk lanean segitze hori emate bat importantia, etorreko badako nik uste otorlako ez olatu bat. Eta horreaten zinun zuk, eta bain dago zurek bizkatador, euskera, euskaldintza dut modan jarri behar dara. Horren, beste alde bat egiten zuen bero hori, beste borroko bat dutara lotu da hori. Eta arrozoi daukazu, eta konpartitzen dut, baina bebai da lehizioan modan dauden kontutara bebai biak sartu behar dugu euskera. Adibidez gaur realak Roman kontra daukala partidua, hor sartu behar dugu euskera. Borroka gutxitu batuta, eta bebai hegemonikoa diren borroka batuta. Bai, ota. Azken naberdin bazaizu luzatzen agia eta jaitsi izteko. Gogoeta bat, azken hilabete hauetan, gizarte mailan, eri mailan, emozionatu gira gertakari batzuen inguruan. Izan da irulegiko eskuaren agerpena ez ustean, sortu emozio kolektibo bat honen inguruan. Eta egun hauetan, zuek ere jakin duzu, nolabaiteko emozio kolektibo bat sortzen da irati pelikularekin. Seguro aski batzuk ikusita duzue. Bi gertakari hauek, bi manera hauek emozionatzeko kolektiboki, ean ez duzu ikusten lotuta relato baten beharrekin nolbait berreskuratzeko eskuetan genuena. Estatus bat genuen, egoera bat genuen, jadanik independentzia izan dugu, eta relato hori zeharka puntualki agertzen da irulegiko eskua, pelikula bat, eta nolbait ateratzen gira rutinaren run honetatik eta berreskuratzen ditugu konexio batzu benetan emozionanteak eta honen inguruan zerbait zuten esateko edo modak ere nolbait emozio bitartez eta nola dantzen dira. Zue esku. Zerbait esaten bai, relatoak eta mito fundazionalak eta oso gai interesgarriak dira eta herri guztiek, imperio guztiek, botere politiko gehienek edo guztiek dituzte beraien meneko mitoak eta beraien destino unibertsalak ere. Ez dira zertan ikazkoak izan behar. Eta hori beraien funtzioa. Beraien funtzioa da azkenean gu konektatzea denbora mailan historian. Iragan batekin, etorkizun batekin eta indarrak piztea gure barnean ez, emozio, zuk esan dago emozio horiek. Eta agertu bada, adibidez irati pelikula esan ikusi nuen, gustatu zitzen, ez dut jarraitu zeharrak ez da maila eduki duen, pentsatzen dut, jende askori ere eragin diola, eta horrelako pelikulak, horrelako adierazpen artistikoak eta ateratzen badira esan egin segurazki badagoela behar bat, gure relato, mito, logia hori behar dugula, ere energiaz garratzeko. Pixkat ondo iruditzen bazaizue honekin amaituko dugu, esanez, kontzertu asko izan direla hemen, eta jarraituko genukela luze, baina Josebak esan duen moduan egia da Irulegiko eskuak esan zuen, horrein ala urte asko dara magula hemen, eta eusten diogula, eta ez dara gutxi, eta denak kontra izan da.
Beraz, eskerrik asko Euskal Herrian euskarazi, eta noski, bideo, unai eta oierri berezik itxalo bat